Eta horrek pinuok eta idiekaz ataraten ziren lehen. Bai. Eta zea burdi klase edo eroten zan, edo burdirik eta holan esatea? Bai. Burdize, ba, bursaldize esaten zakon. Bursaldize. Bursaldize esaten zakon. Bai. Bai. Eta zer atako saldi, zer atako burdi da hori? Hori burdizo izaten da motxa. Da, pinua eroten zan, punta bat kargau, ganien da besti atzien tatarraz. Erotzen zen. Da, apeak eta horretak duparaz, burdi luzien, ganien dana. Baina, pinue matetzelako eta zerretarako zera eta hori da noi, buzaldezen ganien, altzeu punta bat ganera, da besti atzien lurri eta tarz. Baina, buzaldien bera bere, bere zizetez, erdi narrez joaten da, edo erdi? Ez, erruberakaz, burdize, erruberakaz. Eta gero, garek erdi erdi zen egiten dugu, zer bat, egur tonko bat, errubera joztu izan egurrek alturi emon da izan, antxekan nien. Eta marra oiten ziren, sokakaz, kateakaz, edo... Kateakaz. Kateakaz.